hartu. Euskeria da, baina 10. horrin, hor ezkerreko alden euskera dau eta eskuiko alden erderaz. Eta derrepente 10. horrin nire nik esan dudana azten txanen alda biten da. Ezkerrekoa jartzen duzu, erderazkoa jartzen duzu ezkerreko alden, bai, eta gero 13. horrin bozketako, bueno, uste da 13. dala, bozketan jartzen duzu aldekoak 18, 7 Bildu gehi bat, ez 10 zatik elkarre, ordizia horreinak bi aurkekoa eta gu arzenik egin. Aldaketa horrekin onartzean? Bai. Bigarren puntua 2023 urteko tokiko jaietuna onartzea. Bakarrik esan, Santan eguna uztailako 26 izango dela 2023an, herriko jai eguna. Aldeko botoa? Hau batzeko. Hirugarren puntua horrin dugu aurkeztutako mozioa. Bueno, irakurringo dizuet, nesta zuek euki, gehatu dezala tarten grabauta, zeren besten gertatu izan zagu, digunez, baia dena esan da dau, eta jende ez enteratzen zertaz hitz egiten dugun, Familiaren konzeptua diversifikatu egin da azken urteotan, eta hainbat eredu jaso dira. Konstituzioaren testuak aipatzen duen babesa aitortua eta bermatua izan behar dutenak. Familia mota guztien artean, guraso bakarreko familiak ditugu, azken urteotan nabarmen hazi direnak. Izan ere, biztanleriaren bizi baldintzei buruzko inkestaren arabera, azken txostenean gehien handitu den familia mota guraso bakarrekoana izan da. INE Espainiako Estatistika Institutuak argitaratutako azken datuan arabera, 2008koak die, Espainiako bizikidetza unitate guztien artean, 1.994.000 guraso bakarreko familietako dira. Eta horietatik 1,85% emakume bat dute buru. Eta hori estatistika datuen islatzen ez diren guztiak kontuan hartu gabe. Datu horiek beren eraketaren arabera bakarrik zenbatzen baituzte familiak. Horrela, beste familia unitate batzuekin bizi diren familiak ez daude islatuta. Ildo horretatik, Elisabet Jesus Almeda Samaratz Bartzelonako Unibertsitateko irakasle eta soziologiaren arabera, guraso bakarreko familiak Espainia alaba seme dituzten familia guztien 30% izan litezke. Familia mota hori, kasu askotan, zaurgarritasun egoeran eta gizarte bazterketa arriskuan dago. Euskadin pobreziari buruzko azken txostenetan adingabe zaintza emakume bat duten guraso bakarreko familia gero eta gehiago dira euskal pobreziaren profilean sartzen direnak. Izan ere, egoera hori larriagotu egiten da administrazioak ez dutelako egiaztatzen familia tipologia horren izaera espezifikoa. Save the Children ere ohartarazi du seme-alabak izatea pobrezia arriskuko faktorea dela oraindik Euskadin, bereziki guraso bakarreko familientzat eta bereziki emakumeak buru direnetan. Horrela, familia horiek gizarte bazterkeritako arrisku handian duten taldetako bat bihurtu dira. Dela enplegu lortzearekin lotuta arazoengatik, soda eta arrakalarien
estuki lotutakoak, dela konziliazioarekin edo eremu fiskalarekin lotutako arrazoiengatik, dela kolektibo horren premian erantzuteko ezinbestekoak diren zerbitzu publikoetarako sarbidean bermatuko duen politikariak ez dagoelako. Ildo honetan, funtsezkoa da, familia horiek babestuko dituzten neurrien aldeko apostua egitea. Guraso bakarreko familiak ez daitezten lotu ezintasuna,rekin, zaurgarritasunarekin eta bazterkeriarekin. Izan ere, egoera horietara iristeko aukera handiak baitituzte. Erakundeek ez dituztelako aintzat hartzen ezta babesten ere. Izan ere, arrazoiaren sorburua da, familia unitatea mota hori ez dagoela estatu mailan inungo legeten definituta, eta sortze autonomia erkidegoko soli jasotzen da argi eta garbi. Zehazki definitzen dituzten guraso bakarreko familien berariezko araudia dutenak, edo definizio hori beste araudien baten sartzen dutenak hauek dira. Katalunia, Nafarroa, Errioxa, Valentziko erkidegoa, Balear uhartekoak, Aragoia, Kantabria eta Galizia. Euskadin, guraso bakarreko 84.223 famili daude, 2019an, hau da, familia guztien 9,2. Gainerako famili tipologiaren alderatuta egoera berezia duten familiak dira, beraz aintzat hartu eta babestu egin behar dira. Orduan, eskatzen dugu akordio bezala, insta al Gobierno vasco a que establezca el marco normativo que regule el título de familia monomarental en Euskadi, monoparental, desarrollando de esta manera la creación del título y de las medidas específicas de protección que amparen a estas familias con todas las garantías, contando para ello con una definición clara e inequívoca de los conceptos de familia monomarental, hogar monoparental y situación de monomarentalidad o monoparentalidad. Se insta a las Juntas Generales de Guipúzcoa a que establezca el marco regulatorio en cuanto a las ordenanzas fiscales para que éstas permitan las exenciones y o bonificaciones para familias monoparentales. Se insta al equipo de gobierno a que desarrolle de manera local el marco normativo marcado por las Juntas Generales de Guipúzcoa en cuanto a ordenanzas fiscales que permitan las exenciones y o bonificaciones para familias monoparentales. Se insta al equipo de gobierno a que regule el acceso a los servicios municipales públicos y a los servicios de emergencia social para que en estos se dé facilidad de acceso a las familias monoparentales. Se insta al equipo de gobierno a incluir cláusulas de contratación que incorporen a familias monoparentales con condiciones de conciliación adaptada. Y el apoyo en el marco estatal al proyecto de ley de diversidad familiar y apoyo a las familias. Iñaki? Bueno, gu printzipioz beti berdin esaten deu, gauz bakoitza eskatu behar da lekun. Instar al Gobierno vasco, pues eso hay que pedir en el Gobierno vasco y a las Juntas Generales, pues en las Juntas Generales. Hala ere, ordizioko udala batzarrai eskatzen zaionarekin ados nola gauden, baiezkoa emango dugu. Bai, gauzatxo bat bakarrik, klaro, guk Juntas Generales edo Diputazio eskatzen bali zaio zer batez adibidez ordenanzias fiskales egiteko enkuadramentu horrekin, bestela udalak ezin du ez bonifikazioak edo ez esentzioak eskatu. Ez bali madu junta edo ordenantza fiskalak ez bali maduzke arautegi hori, Diputazioko horrela eskatzen da, bai, udaletxetik eskatzen zaio, beraiek ere arautzeko hori, bestela udalak eskur lotuta dauzke. Bai, guk ere, bat egiten dugu proposamenaekin, hor egia da ordenantza fiskaletan foru araua dela arautzen duna batez ere esentzio edo bariak edo salbuespenak jartzerakoan, orduan egia da hor marko bat pixkat badagoela lotuta, ikusi beharko da ea beste modu batzutan
egin daiteken, egia da badala errealitate bat eskatzen duna baita ere trataera berezi bat, majorin eduki ditugulako eskaerak, familia ama edo aita bakarreko familiekin edo, ea obaririk, edo ea behintzet situazio hori ikusten da, hori regulatu beharko da baita logikoki beste guztietan bezala sarrera ekonomikoen arabera, eta zentzu hortan, bai da realitate bat, poliki edo azkar txertatu beharko duguna errealitate hortan, eta gizarte zerbitzutatik ere, bai eskatuko da, pixkat, urtero egiten den azterketa hortan, analisi bat egitea baita ere ikusteko gure laguntzetatik eta zenbat familia ditugun egoera hontan daudenak, baita magnitudea ikusi ahal izateko. Gauzatxo bat bakarra. Nik uste importantea oso dela ere, goin aipatu ditugun obariak eta diru laguntzak eta ikusten dalako pobrezia importantea dela, diru sarrera dirako gutxinetako, ez da. Baina batez emakumeak direnen, familiko burue. Baina eta guztiz ere konziliazioko neurrik oso garrantzitsua die kasu hauetan, ez? Zenen, bakarra dago, lan guztia egiteko eta laugarren puntua maiatzeko aldaketarako dekretuen berri ematea. Kontraren puntua kontu hartzailearen unida. Hor bakarrik aipatu, pentsatzen dut atentzioa dituko zizuela agian ingera batzuk 2021koak diela, azkenean likidazioko lanketa hortan, kontu hartzailetzatik urtearen amaiera hortako azterketan, kontu hartzailetzatik antzeman dute, ikusi dute 21ko hainbat ingera ez dituztela bideratu plenora, eta horregatik likidazioekin batera lanketa hori da, eta horregatik daude horiek hemen txertatuta, ematen duenagatik 21ean ez zituztelako bideratu plenora. Hori, zuek jakite. Hori aurreko kontu batzorden berezian aipatu da, beraz. Plenoa amaitutzat emango dugu orduan.